eta etxera itzultzeko garaia da. Bai, alaxe da, atzera kontua, hasi da eta gure artean zubi hau eman duten asko eta askorentzat gaur maletak egiteko eguna izan da eta dagoeneko errepidean daude etxera bueltan bihar egunerokotasunera itzultzeko asmoz. Beste askok berriz, azken ordura arte aprobetxatzea erabaki dute eta oraindik ere gure artean daude gainera, eguraldiak gaur berriz ere giro zoragarria eskaini digu, beraz azken momentura arte aprobetxatzeko aukera badago. Hori bai, kostaldean eta gune turistikoetan dagoeneko antzematen da, geroz eta turista gutxiago daudela. Zubiaren azken eguna iritsi da eta berarekin batera maletak egin eta etxera bueltatzeko eguna. Hori bai, gosarion bat hartu ostean. Kataluniako, Madrileko eta Iruñako turista askok Lizartzako Kartxenia hotela aukeratu dute jaiegun hauek pasatzeko. Hemos estado al 100%. Jabeak azaldu digunez hotela beteta egonda. Askok eta askok erreserbak abuztu hasieran egin zituzten. Nafarroa ezagutzeko eta aldi berean lasaitasun bila etorri dira gehienak. Ere, lasaitasuna bilatzen eta, hemendik ibili gara, ikusi genuen Gorgiko Aristia, eta gero joan ginen Mendukilloko Azuletara. Esan diguten ez gain